nik irratin badamazkit 20 urte eta gehiago, ordu ningo nitun, ez dakit, seguru 1000 elkarrezketatik gora. Irratin gehien egiten den gauza bada, elkarrezketa. Eta elkarrezketa, nire ustez, da gauza bat oso ederra. Azkenen da, beste persona bat, edo batzuk, ezagutzeko moduek. Hasteko kontatuko dizuet irratin gertatu zaidan elkarrezketek bitxina. Berezina. Gero jarriko izkizut gauza batzuk entzuteko zuek, eta horren gainen komentatzen gauza, eta nahi bali bat zuek galdetuz, lasai galdetu. Ni etorren naiz, zuekin elkarrezketa izateko gogoz, galdera gogogon basortzen bat zaizuek bota lasai, bale? Orduan, nahi irratin gertatu zaidan elkarrezketek bitxina aspaldi izan zen, oso aspaldi, Ni garai hartan ibilen informatibotan, albistegitan, eta asteburu baten, albistegi egiten eginela, halako baten ikusi dugu notizia. Donostin, sekulako loteria erori zara, Amarako administrazio baten. Loteria, dirupila bat, dirupila bat okatu zala, eta albistegi egiten ezanak esatzen, arantxa, hartu grabadora eta binga, korri azkar administrazio montara. Amaran dago, bide hau da, binga, eskatu taxi bat eta jetxi azkar, eta ekarri, loteria... Ilazki zelan ukenxo egunon. Egunon, aizuzu, telebistan, irratian, elkarrizketa asko den dituzu, ala gehiago egin dizkizute zuri, Ilazki? Elkarrizketa asko intzotez batez irratizen lanien egun nahienetik, telebistan bai batzuk, eta elkarrizketa batzuk egin de bai. Nik esan neuke neuk gehiago, neuri baino, zorionez. Bai, zuk gehiago egin dituzu? Neuk gehiago neuri baino. Bueno, Euskadi Gaztean ibilia zara, telebistan orain nire usten ikusten zitu, telebistan beste gauza asko egin dituzu. Gure ikasleek nahiko deiakin zer duzu maiteago, irratia ala telebista? Esan emeridan hori, momentu ezberdin eta uzela, eta momentu batzutan zure egoerien arabera leku baten askoz guztura usoz, beste baten baino, bide guztetan aztez. Ezberdina da, irratietako beste magia bat. Nik irratizio lan arte bakarrik lan egin izan dut, eta hori asko gustatu izan daz. Neu bakarrik lan egin, neu bakarrik antolatu lana, neuk erabaki, neuk ikusi elkarrizketa oso dugu eta luzatuko, edo hau ez da luzatu bier. Orain talde lana ezberdina da, eta orain ez dako horren beste erabakitzeko gaitasunik. Eta gustatzen zaizu? Nik gustatu naz erabakitzen neuk eitzen dutena. Eta nik gustatu irratizioan horretatik badala apurtxuete zabalago eta bere alako da. Orduan Manu esan zion Ander etorri, Manu Lagerretxe entrevistatu behar dut, eta lagundu iazu elkarrizketa prestatzen, eta orduan Anderrek badaki zein dien galdera egokinak Lagerretxeri galdetzen. Orduan Manuri laguntza pixkat ematen dio, eta entrevista esan dezagun ateratzen da borobilagoa. Oso importantea da, gero itzengo degontaz, ze galdetu erabakitzea. Eta musikan nola gartzen da? Zazpietako albisten musika. Hori nik badak dik, Musiketik. Musika jartzen nian egoten naiz. Larumateko ezeko zazpietan dena honi. Baina lehenago. Arren eta irutorretan jekitzen, larumatetan irutorretan ezan jekitzen. Baina goizago izan eta dute